Gaur, urtero bezala, oihu hori berpiztera gatoz. Kantu hoiek inoiz baino ozenago abestera, eta borrokaren lekukoa inoiz baino irmoki hartzera. Burua altxatzeko garaia da, iragana ahaztu gabe noski, baina aurrera begira. Hemen, erorien zirenen kemenen eredu. Oraina eta geroa borrokatzeko prest. Anaitasuna, maitasuna, duintasuna, arma gisa, idatzi ezagun beraz, elkarrekin gure historiaren pasarte berri hau. Ez dadila beraz, oihu hori inoiz hil. Arranoak hegoak zabaldu itzala, bere itzala Nafarroa osoan zabaltzeko. Gora Nafarroa askea! Gora gutarrak!